Arratsaldeon, ongi etorri magazinera, gaur maiatzaren 9 astelena, Fermin Irigoyen Berriozargo kultur teknikariarekin, egonen gara elkarrizketa batean maiatzean prestatu duten kultur agenda ezagutzen, baina hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin, efemerideak. 1605 urteko maiatzaren 9, Miguel de Cervantes Saavedraren Quixote Mantxakoa, el ingenioso hidalgo Don Quijote de la Mancha, lanaren lehen partea argitaratu zuten. Maiatzaren 9 ere zen, baina 1940 urtean, Adolf Hitlerrek eutanasia legalizatu zuen. 1976an, Jurramendiko hilketak gertatu ziren. Jurramendi edo Montejurra, Nafarroan, ultraeskuindarrek 2 militante karlista erail zituzten. Eta bukatzeko 1984ko maiatzaren 9an Nelson Mandela presidente bihurtu zen. Hego Afrikan postu hori lortu zuen lehen beltza izan zen. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur maiatzaren 9 da astelehena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Euskalgintzaren Kontseiluak eskubideak guztiontzat lelopean deitutako manifestazioak milaka lagun bildu ditu Iruñan. Nafarroko gobernuak 3,1 milioi euroko laguntzak iragarri ditu 20.000 biztanletik beherako udalerrien hornidura sistemak hobetzeko. Landagarapenak 30.000 euroko diru laguntza emango du abeltzaintzako lehiaketak antolatzeko. Laura Aznal izango da EH Bilduren Nafarroko Parlamenturako zerrendaburua. Joseba Sironek hautagai gisa errepikatuko du Iruñan. SOS Nafarroa 112 zerbitzuak 1000 gertakari baino gehiago kudeatu ditu Doneiako bideko ibiltariekin azken 3 urteetan. Navarra Biomed eta Nafarroako Ospital Unibertsitarioak Aptitude eta Optimax mugaz gaindiko proiektuen emaitzak aurkeztu dituzte. Nafarroko gobernuak maiatzaren amaieran hasiko du etxa bakoitzeko udalez gaindiko plan sektoriala aldatzeko herritarren parte hartze prozesuan. Mario Zerdan paiok irabazi du Iruña Ribalen 7. edizioa. Ainhoa Sueskun eta Ana Galbe Down sindromea Nafarroko elkarteko korresponsalek lortu dute lehiaketako kartel onenaren saria. 2022ko gazte artearen topaketarako izen emateak zabalik. Iruñeko udalak baimena eman du Sarasate pasealekuan Caritasen tombola jartzeko. Jorge Cardarelli artistaren serendipia erakusketak ziudadelako mistoen eraikinak kolorez eta optimismoz bete du. Maiatzaren 16tik 19 bitartean Ekozine, zinema eta ingurumen jaialdiko sail ofizialak 4 dokumental proposatzen ditu eta 7 herrialdek parte hartzen dute horietan. Donestebeko udaberriko ferian ahari onenak saritu ziren. Goazen agendarekin. Asteazkenean maiatzak 11, Abere abeslariaren kontzertu akustikoa herriko tabernan 8etan. Lubaki Lainotsua antzerkia 7etan Nafarroako antzerki eskolan. Hortzegunean maiatzak 12, Irrintzipeñan bertso afaria, Maialen Lujanbio eta Sustraiko Lina izanen dira, Irrintzipeñan. Hitzaldia ere egonen da, Zabalguneko harresiak, zer den, zer izan zen eta zer izan zitekeen, Zabalguneko zibiboxean 7etatik 9etara. Hortzilarean, bertso txapelketa izanen da, kopla txapelketa musikatua, Barañaingo gaztetxean. Eta Piztuta euskal kultur begirada, kontzertua izanen da 7:30 Sanduzelaiko zibiboxean. Larunbatan maiatzak 14, sormen lantegiak familia artean izanen ditugu. Karteleria lantegia izanen da 11etan Iturramako zibiboxean. Amaren alaba kontzertua ere egonen da larunbatean.
Kondestableren jauregian 12:30. Horretaz gain, piztuta euskal kultur begiradaren zikloan aurrentzako jarduera egonen da. Gure basoetan ezkutatzen dena ipuin kontalaria hain zuzen. Eta goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Lan erreformak 6.000 nafar atera ditu behin-behinekotasunetik. Lan erreformak 6.000 nafar atera ditu behin-behinekotasunetik 4 hilabeteren buruan. Kontratazio mugagabea boskoiztu eginda urteko lehen 4 hilekoan. Aldizkako langile finkoen kopurua 130 igo da 1.700 arte. Gizarte segurantzak 6.130 langile mugagabe ditu abendutik. Argazkian Osasunaren partidua, sare gutxiko ambizioa. Osasunak espainolen berdindu du Barajaren golari esker. Partida hori irabazteko makila izan zen. Nafarroa da irakaslei gehien ordaintzen dien 6. erkidegoa. Etako presoen 80%ek baimenak izango lituzkete lege arrunta aplikatuko balitzaie. Diario de Navarrerekin joango gara. 15.200 nafarrek merkatu libreari argiaren ordainagiria aldatu zioten azken urteetan. Lerroburuan egonkortasuna bilatzen dute tarifa arautuaren eta kostuen goranzko joeraren aurrean. Argazkian Osasuna, 2 aurpegi puntu bat. Eta bertze lerroburu batzuetan, mendekotasun arretak okerrera egiten du. Zerbitzua edo laguntza jasotzeko eskubidea duten pertsonen itxaron zerrenda gehien hazi da erkidegoa. Errusiak Luhanskeko eskola bat bombardatu du. Eta azken berri batean, Alcarazek ikuskizuna eman du Madrilgo tenis irekian. Eta gara egunkariko lerroburu nagusian, Herri Urrats aldarrikapen agendarekin itzuli da Senperera. Euskal Herri osotik etorritako milaka euskaltzale Senpereko aitziraren inguruan bildu ziren atzo, Herri Urratsen itzulera ospatzeko eta euskarari jarritako oztopoen amaiera eskatzeko. Argazkian joaldunak Herri Urratsen bertan. Eta beste berri batzuetan, Arkoseko zirkuitoa salgai dagoen kapritxoa. Torturaren biktimek nafar intelektualen babesa jasotzen dute. Baitere, Londresek gobernua partekatzera deitu du Ipar Irlandako DUP. Eta azkenik, bera, 8 aldiz ligako irabazle. Eta Euskal Herria Irratiarekin amaituko dugu. Berri nagusian, milaka lagun elkartu dira Iruñan euskararen eta justizia sozialaren alde. Milaka lagunek zeharkatu zuten euskaldunon hiria buruzagia larunbat arratsaldean, euskalgintzaren kontseiluak deiturik, merezimenduen dekretuaren eta pai legearen aurka, eta euskararen eta justizia sozialaren alde, eskubideak guztiontzat goiburuarekin. Bertze berri batean, Mayorga Ramirezen hitzak, zuzendaritzak esaten duela, azkenean hautestontziak jarri beharko dituzte. Azkenik Osasuna, gol ederra, puntu eskaxa. Gaurko eta biharko eguraldia. Udaberriko giro dotorearekin jarraituko dugu. Eguzkia jaun eta jabe agertuko da zeruan. Haizeak tarteka hego ukitu hartuko du eta temperatura igoaraziko du. Maximoak 23-25 gradu ingurukoak izango dira. Arratsaldean, kostaldean brisa altxatuko da eta inguruko baiaretara ere iritsiko da. Asteartean giro eguzkitsuak jarraipena izango du. Temperaturak gora egingo du eta maximoak 25 graduren bueltan edo koskaren bat gorago geldituko dira. Goi hodei zuriska batzuk agertuko badira ere, oro har urdina gailenduko da. Baliteke kostaldeko hainbat zonaldeetan behe hodei batzuk agertzea, batez ere goizean eta gauean. Haizea hegotik ibiliko da, eta kostaldean goizean ipar mendebaldera aldatuko da.
Arratsaldean Kantauri isurialdeko barnealdeko bailaretara iritsiko da ipar ukituko haizea. Eta arratsalde honetan Fermin Irigoyen Berriozarko kultur teknikariarekin gaude, maiatzako agenda kulturala ikusteko. Arratsaldeon, Fermin. Arratsaldeon. Bueno, agenda betea gainera mardula maiatza honetan, hasi zarete ekintza batzuekin, hain zuzen ere izan zen Traperos de Emausen 50. urrenaren ari egon ziren ekitalde horiek, gainera hemen Berriozarren Traperosen egoitza handi bat dugu. Ez dakit nolakoa izan ziren ospakizun horiek, zer moduz joan zen? Oso ongi, egia esan. Azken 5-6 urte hauetan jada elkarte erakunde honek bere egoitza hemen Berriozarren duela, eta guretzat garrantzitsua da. Egiten dute Iruñerri osoko birziklai lanak eta bertan dute egoitza handia, 11 txoko eta zail ezberdinak, oso jentetsua, 280 bat langile dituztela, horietariko asko baita ere herrikoak direla, eta guretzat kontu garrantzitsua da, eta bere 50. urte hurrena ospatzen ari direla. Erakundearena. Erakundearena. Eta horren karira urte osoan zehar ari dira zenbait jarduera eta zenbait programa aurrera eramaten, eta nahi zuten nolabaiteko festa bat, 50 urte hurren hori ongi ospatzeko, eta horretarako udalari eta zenbat herriko elkartei laguntza eskatu ziguten, bertan parte hartzeko, eta horiekin batera urte hurren hori ospatu ahal izateko. Eta bertan egon ginen, ekitaldi ezberdinak, batzuk instituzionalagoak, eta besteak beste Maria Txibite eta parlamentari batzuk egon zirela, herriko alkatea, baina horretaz aparte baita ere Berriozarko zenbait herri erakundeak eta talde artistikoek ere parte hartu zuten. San Pantzarra dela, Erraldoi eta Kilikien konpartsa, zenbait musikari, flamenko taldea, eta jai giroan oso polita joan zen eguna. Gainera, Traperosek beti egiten du, ez? Lanerako metodologia hori herritarrekin ere beti hartu emanean, ez? Ez da enpresa bat dagoena hor, bere kaxara, baizik eta hor dago, ez? Beti herriarekin kontaktuan. Bai, guretzat berri pozgarria izan zen, esan zigutenean bazutela asmoa gure herrira etortzeko, Berriozarrera etortzeko, eta hasiera-hasieratik horiek bilatu dute baita ere harreman hori eta nolabait herriko beste agente bat gisa ere konsideratzea. Orduan, probestu nahi izan dute baita ere beste pausu bat festa honetan egiteko. Guk lagundu diegu horiei nolabait bere jardunaldia osatzen, eta horiek eman digute aukera beraiekin konpartitzeko eta ongi pasatzeko. Hortxen, Traperosek gainera egiten duen labore hori, ez, lan soziala, eta jasangarritasunarekin ere zerikusia duena, labore garrantzitsua, nola ez, Berriozarren hor dute egoitza hori ezagutu behar den espazio hori. Ezagutu beharrekoa. Ni ere egona naiz eta garrantzi hundigarria da, espazio oso handi bat, langile pila bat, dena ongi antolatua, beraz hortxen. Bai, gehienok ezagutzen dugu, tokatzen zaigunean etxetik zerbait, voluminosoren bat eraman behar denean horiei deitu beharra, baina horretaz aparte merezi du baita ere bere lokala, bere egoitza ezagutzea, ze lan itzela baita, jende asko inplikatzen duena, eta benetan laguntzen du baita ere birziklaiaren mezuan ezagutzea, zeren sakontzen baituzu asko. Eta gero gainera ere, pixkat egoera lazgarrian edo marginalean dauden pertsonak eta langileak, ez, lan munduan berri sartzen dituzte, ez? Horixe, denetariko langileak dira, eta baina batez ere, behar handiak edo behar batzuk dituzten jende asko,
bada bertan lan egiten. Hortxen, beren lan soziala, 50. urteurrena erraten genuen bezala, horretaz gain ere egon zen Re-Res dantzaldia, hau gaina da dantzaldi, hain batean igual xelebrea zen, musika elektronikoarekin ez gaude hain ohituak, zer moduzkoa izan zen hau? Jende aldetik eskaz. Oro har dantza ikuskizunek ez dute beste ikuskizun batzuk izaten duten horren beste arrakasta, eta hori guk jakitun gara, baina hala ere egiten diogu programatzeari. Ze beharrezkoa baitzaigu baita ere, arte eszenikoen aldetik, denetariko proposamenak jendeari proposatzea edo helaraztea. Ikuskizuna berriz oso ongi, oso ona, uztartzen ditu musika ezberdin batzuk, batez ere kasu honetan aipagarriena musika elektronikoa, parte handia edo oinarrizkoa baitauka ikuskizun honetan, eta gero horretaz aparte baita ere dantza aldetik bi dantza mota ezberdin uztartzen dituen ikuskizuna da Redes. Bai dantza kontemporanea, garaikidea, baina baita ere urbanoa, hiri dantza ere. Orduan, badu halako fusio puntu bat. Eta proposamena polita, gaia, jorratzen duen gaia, bada digitalizazio eta konexio mundu honetan, informazioa eta konexioa horrek duen abantaila eta baita ere arriskua. Alde batetik munduari begira irekita eta konexioan egotea, alde ona, alde txarra, horrek agian eramaten gaituela bakotzak bere munduan sartzea eta ez egotea ondoan duen pertsonarekin adibidez. Eta abstrakzio batera seguraski eta dantza horren bitartez ere bueltatzen gara gorputzera pentsatzen dute hori da. Beti ere proposamen eszenikoa eta bere modura eramaten duten gaia. Egon zinen dantzatzen, Fermin? Egon nintzen pikin bat ikusten, ikuskizuna aldez aurretik ikusia nuen, baina oso proposamen eszeniko bitxia, kuriosoa eta ezagutzeko aukera izan duzuen publiko gisa joan zen jende gutxi hori. Hortxen, Redes dantzaldia. Eta digitalizazioarekin eta gaur egungo mundu hiperkonektatu honekin zerikusia izan dezaken bertze alor bat landuko duzuena orain ez, da pixket osasun mentalaren kontua, eta hor prestatu duzu ez dakit ziklo bat deitzen alden, bi hitzaldi edo bi ekitaldi nagusirekin, lehenengoa, mitoak eta faktoreak osasun mentalean, eta bigarrenik pentsamenduak eta osasun mentala, ez? Saiatu zarete ziklo bat osatzen, Fermin? Bai, hauxe gure liburuzainek prestatu dute, orduan meritu osoa bada beraiena, eta, esan behar da, liburutegietan, betiko irakurketa eta mailegotaz aparte, gero eta gehiago ari garela ez soilik berrizarren, Nafarroako liburutegi sarea osatzen duten liburutegi gehienek, bestelako proposamenak eta hau bezalako zikloak ere. Bertan aurkezten digutena bada osasun mentalarekin duen zerikusia bi hitzaldietan eta baita ere erakusketa modukoa hilabete osoan zehar. Hortan ikusi dute garrantzitsua dela momentu honetan pandemiatik atera eta gero, nola jende askok bizi izan duenarekin arazoak izan dituela eta ze garrantzitsua dela nolabait erakustea eta ezagutzea osasun mentalak duen garrantzia eta nola beti ere baztertua izan den gaia edo ezkutuan eramana izan dena eta ez dela inolaz ere horrela izan behar. Horretarako hitzaldi horietan eragile ezberdinek parte hartuko dute eta esango digute bere esperientziatik nola jorratu daitekeen kontu hau. Esan behar da baita ere, liburutegia badela Berriozarren dagoen gune komunitario baten partaide, deitzen dena ohitura osasungarriak, eta hortan ere txertatzen da kontu hau zeren, osasun mentalari garrantzia handia ematen baitiogu, batez ere osasun zentrotik, eta hortan ere sartzen dira jardunaldi hauek. Hortxen gaztei gainera hurbiletik ukitzen digun gaiak, ez da gaizki oroitaraztea, bi faktore nagusiak heriotza gazteetan dire trafiko istripuak eta suizidioak, ez? Eta, beraz,
erabat zentrala den gai bat gurean, eta hortxe Berriozarrek egiten duen aportazio txikia gai honetaz, solasteko eta bisibilizatzeko, erraten zenuen bezala, ezkutukoa izan delako gai hau erabat. Hori da, aipatzea hitzaldiak izango direla maiatzaren 12an, ostegun honetan hain zuzen ere, eta 26an, orduan hortxe gonbidapena. Hortxen, bi hitzordu horiek. Horretaz gain, larun bat honetan, 14ean, lorearen eguna antolatu duzue, zertan datza eguna? Esan behar dugu, duela urte asko antolatzen genuela zuhaitz eguna, eta bertan batez ere zuhaitz landaketa egiten zela. Formatu beti ere izaten da familiarra, nolabait gurasoak seme-alabekin joaten zirela eta bere zuhaitza jarri. Azken urte hauetan izan dugu arazo bat, eta bada Berriozarren geratu garela lekurik gabe zuhaitz gehiago jartzeko. Hiri nolabait espazioan edo urbanizatutako eremuan ez da bi zuhaitz jartzerik. Orduan Lorazain zerbitzutik proposatu ziguten aldatzea eta azken finean zuhaitzaren eguna bilatzen zen helburua lorearen egunarekin berdin jorratu daiteke, eta bada naturarekin eta oro har florarekin dagoen naturari itzultzea eta errespetatzea eta maitatzea eta horretan inplikatzea, batez ere aurrei begira inplikazio hori bilatuz, hoberena landatzea baino, orduan hortan inplikazio handiko kontua da, eta hori da egingo dena. Aurten zehaz-mehatz osasun etxearen ondoko eremu batean egingo da, loreen landatze hau, eta oso ekimen xumea da. Azken finean bada, Lorazainek eramango dute guzia, bai loreak, bai tresneria, eta jendeari eskatzen dioguna bada aldez aurretik izena ematea, sikera jakin dezagun pikin bat volumen aldetik zenbat joango diren, jarduera egiten eskaintzen da bai euskeraz, bai gaztelaniaz, nahi duten familiak baita ere hortan izena ematerakoan aipa dezaketen kontua, eta gure Lorazainek horiekin batera egingo dute eremu horren lorez hornitzea, landatzea. Egunari nolabaiteko erremate ona emateko, aipatzen diren mezuaz aparte, askaritxo bat ere izango da. Lantxotegi elkarteak, Alde Zaharrean dugun elkarteak eskainiko du. Hortzen lorearen eguna, egun borobila. Aipatu ditugu beraz, antzerkiak, dantzaldiak, hitzaldiak egon dire, eta musikari ere bere tokia jarri diozue, eta igande honetan aukerrez panago Berriozarko Doinua musika bandaren kontzertutxoa ere egonen da. Mereziko du kontzertu honetara joatea, Fermin? Bai, gainera berezia baita non izango den kontuan hartuta. Berriozarko Doinua musika bandak kontzertu ezberdin batzuk egiten ditu urtean zehar Berriozarren, baina honen berezitasuna bada Alde Zaharrean, Berriozarko Alde Zaharrean egiten dela. Lekua mugatua da eta baditu bere berezitasunak, baina bere xarma berezia. Azken finean, Berriozar oro har ezagutzen duguna leku nahiko berria urbanizazioaren aldetik baden, baina gure Alde Zaharrean bestelako eraikinak direla eta bestelako plazak eta txokoak dituena, bereziki egiten da egun honetan Alde Zaharreko biztanleei begira. Zergatik data honetan? San Isidroren karira. San Isidro izan da Alde Zaharrean ospatu izan den festibitate bat, batez ere lotua gehienak bere garaian nekazariak zirela eta hau zen bere eguna. Orduan, honekin batera egin izan dugu askotan musika bandaren kontzertua. Azken 2 urte hauetan ez dugu egiterik izan, orduan garrantzitsua da. Polita, irekia, baina batez ere Alde Zaharrean eta bertako biztanleari begira. Zer nolako musika, Fermin? Musika bandak batez ere egiten ditu gai folklorikoak alde batetik, banda bati dagozkion gai baita ere jaigirokoak eta bestelakoak ere. Hortzen, musika kontzertua. Denetarikoa. Zabala, gustu guziendakoa. Horiz. Eta honela iristen gara, eguna hundira, Berriozarko eguna, maiatzaren 28an. Zer dela eta, Fermin, Berriozarko eguna, hau dire Berriozarko jaiak edo gauza ezberdinak dira? Ez du zer ikusirik. Duela, egia esan, saia da esaten, baina 20 urte pasa, 25 bat izan daitezke ere,
antolatzen dugula egun hau. Jai giroko eguna da, badu zer ikusia baita ere, jarduera askoetan ikasturte bukaera edo urte bukaerako kontua egiten dela, eta azken finean bada jende askok eta baita ere talde artistiko askok egiten duten jardueraren berri plazaratzea. Hori da nolabait esango genuke horren muina edo nondik sortu den. Eta azken finean talde eta eragile asko direnez gero, azken finean bilatzen da nolabaiteko pupurri. Eta kabida izaten dituzte jarduera ezberdin asko. Izango ditugu goizeko 11:00-tatik hasita artisau feria, beste batzutan ere feriak egiten baditugu, honetan ardatza bada Berriozarko eskulangileekin egiten dugula, hemengo artisauekin. Horretaz aparte baita ere, beti ere osagai importantea izaten da talo egiten duen eskulan taldea. Ekitaldien aldetik izango da ulargi dantzari txikien taldea, baita ere bere emanaldia egingo dute, ikasturte bukaerakoa nolabait. Erraldoi konpartsa aterako da, doinua musika banda aterako da, flamenko taldekoek ere bere emanaldia egingo dute eguerdi partean, eta hoiekin eta beste elkarte asko bere txokoa, bere stand, bere postua jartzen dutela, erakusgai eta urtean zehar egiten dutena erakusteko modukoa da, horrekin osatzen dugu goiza dena. Hortik aurrera kaldereteak egiten dira, esan behar dugu eguna zentratzen dugula batez ere Eguzki plazan, herrian dugun plazarik handiena, eta bertan saiatzen gara egun horretan jai giro hori lortzen. Horren ondoan badugu paseo maju bat, basoa izenekoa, eta bertan kaldereteak antolatzen dira. Oso partaidetza zabala izaten dute, jende askok parte hartzen du, eta jai giro hori bertatik hasten da haunditzen edo arratsalderako baita ere bestelako puntu bat ematen. Arratsaldean aurrendako txoko batzuk eta jarduera batzuk proposatzen ditugu 5:00-tatik aurrera. Herri kirolak izango dira, Berriozarko herri kirol taldeak proposaturik. Kasu honetan ez da erakusketa edo txapelketa bat izango, baizik eta nahi duenak parte hartzeko modukoa. Txori-zuri dantza taldeak ere bere emanaldia egingo du. Eta, herriko txaranga, Eguzki txaranga ere aterako da 8:00-tatik aurrera, jota jaialdi bat ere izango da, eta bukatzeko gure gaitariek herri dantza batzuk eskainiko dituzte, eta normalean eguna bukatzen dugu zentzuzkoarekin. Aurten proposamen bat gehiago bada, zeren guzti hau izaten da nolabait familiei begirako proposamena eta ordutegia badu ere horrekin zerikusirik, nolabait zentzuzkoarekin batera bukatzea. Aurten kuadrilla gazte batzuk hortan ez dute geratu nahi, eta proposatzen dutena bada kontzertu batzuk eta baita ere gero digi bat jartzea gaueko giroa ere izateko. Azken bi jarduera hauek gazteek proposatzen dutena beste leku batean, beste kokapen batean izango dira, Euskal Herria plazan. Hortxe, gazteek ere ez dute eskusarik ez parte hartzeko Berriozarko egunean, gainera hemendik hurbil, beraz Xaloa ere bertan egonen da. Hortxe espero zaituzteko. Fermin ere seguro bertan ikusiko dugula. Bukatzeko Fermin bakarrik egin nahi dizut galderatxo bat, azkenen Berriozarko udalak lan andanamat egiten du, dirua ere bai hartzen du, eta denbora gauza guzti hauek antolatzen, hausnarketatxo bat egin bakarrik bukatzeko, zergatik du zentzua nolabait ere kultura guzti hau sustatzea, zer ekartzen dio Berriozarko herriari? Gure ustez oso garrantzitsua da herri batean, ez izatea soilik leku bat non lo egiten duzun, jaten duzun, edo gutxienezko harremanak egiten dituzun, baizik eta benetan bizia egiten duzun lekua. Hori Berriozar moderno honen sorreran oso garrantzitsua izan zen, zeren nolabait bere garaian esaten zen leku dormitorio gisa osatu baitzen. Eta oso nabarmena zen jendearen arteko harreman gutxi, harreman falta hori.
kultura eta jaien bitartez lortu izan dugu jendea bere artean ez soilik ezagutzea, baizik eta partekatzea egiten dutena. Hortan kokatzen dut nik batez ere udalak eta ez soilik udalak, baizik eta herri eta kultur eragileekin uztartzen du elkarlanean proposatzen ditugun jarduerak. Aipatu ditudan jarduera guztiak, baina bereziki Berriozarren eguna hortan ulertzen dugu. Nolabait proposamen bat, non eta kasu honetan ez dugu kontratatzen kanpoko talde bat, baizik eta hemengo jendeak egina diren jarduerak plazaratzen ditugu eta konpartitzen ditugu. Oso egun polita izaten da, baina horrela bilatzen dugu baita ere proposamen guztiak. Azken finean, modu sozialean elkar konpartitzeko momentuak eta azken finean harreman interpersonalak garatzea horren aldetik. Zuk erran bezala, Berriozar ez izatea eraikin multzo bat, ez, baizik eta herri bat, nortasun bat izatea, eta lortzen duzuen azkenean da partekatzea, elkar ezagutzea, eta baita ere sustatzea, ez, bertako bizitza, taldeak, eta erran duguna hor humus bat, sare bat egitea, eta bizitzea merezituen toki bat egitea, ez, azkenean. Hori da, kultura ez da soilik hori baita ere, ezagutzea edo ikustea talde artistiko profesionalek egiten eta proposatzen dituzten jarduerak, hori baita ere, ez diot horri deus ere kentzen, baizik eta gero bakoitzak berak parte izan da, sortu diren talde artistikoetan parte hartzea eta proposamen hori ere beste gainontzeko auzokideei eskaintzea, eta gero elkarlanean sortzen diren proposamen guztiak. Hortzen, Fermin Irigoyen Berriozargo kulturteknikariaren hitzak, azaldu digu, izanen den maiatza honetako agenda mardula, edo zein kasutan webgunean seguro eskuragarri dagoela, udalean, foietoan dana batetan, beraz, mil esker handitz, Fermin gurean egoteagatik. Zuei gonbidatzeagatik, eta esan bezala, Berriozarren egunean, elkar izateko aukera izango dugu berri. Hantxe ikusiko dugu elkar. Eta orain, Iruña herriko udaletako albisteak ikusiko ditugu. Antsoainen maiatzaren 16 arte, aurrentzako kirol jardueretako xakea, gimnasia erritmikoa, judoa, patinajea eta triatloia, eta adinekoentzako mantentze gimnasiorako berritze aldia irekiko da. Webgunean eman daiteke izena. Eta Antsoaingo jaiak 2 urteko geldiaren ostean itzultzen dira, eta horiekin batera, ohiko kartel lehiaketa. Lanak aurkezteko epea ekainaren 3an amaituko da. Horretaz gain, Antsoaingo udal hirigintza plangintzaren aldaketaren herritarren partaidetzarako plana aurkeztu da. Maiatzaren 24an 6etan izanen da bilera irekia. Eta bukatzeko haur gazte eta lapurbide eta bukatzeko haur eta gazteentzako lapurbide literatur lehiaketaren lanak aurkezteko epea zabalik dago. Oinarriak eta epeak webgunean eskuragai. Arangurenen pasaden asteazkenean maiatzak 4, ia 700 pertsonek Aranguren Ibarreko kiroldegiko pabilloia bete zuten Mari Motots eta Porrotx paiazoen kui-kui ikuskizuna begiratzeko. Horretaz gain, sentikortze jardunaldiak nekazaritzako eskualdeentzat zure bizitza iraulketarik gabe. Kanpaina hori abian jarri dute Arangurenen. Kanpaina horren bidez, traktore istripuen prebentzioa bilatzen da. Eta Iruñeko udalak bat egin du gurutze gorriaren 150. urteurrenaren ospakizunarekin. Igande honetan udaletxeko fatxada gorriz argituz. Igandean bere munduko eguna ospatu zuen erakunde honek, 5.000 voluntario eta 22.000 bazkide baino gehiago dituena Nafarroan.
2022ko lehen seihilekoko kontribuzioa pasabide eta bide publikoaren okupazioaren ordainagiriak banatzen hasi dira. 3. urtez jarraian, ostalaritza sektoreak bide publikoa terrazekin okupatzeagatiko tasak ordaindu gabe jarraituko du. Gazte antzerki zikloak 4 obra antzeztuko ditu datorren astean, Gazteriaren etxean, Dramarte, Slum Vitae eta Nupeko antzerki taldeen eskutik. Astelehen, astearte, asteazken eta ostiralean antzeztuko dira. 7:30 eta sarrera librea izango da aurreko egunean gonbidapenak atera ondotik. Mario Zerdan Paiok irabazi du Iruña Ribalen 7. edizioa. Ainhoa Sueskun eta Ana Galbe Down sindromea Nafarroako elkarteko korresponsaleek lortu dute lehiaketako kartel onenaren saria. Horretaz gain, maiatzaren 16tik 19 bitartean, Ekozine, zinema eta ingurumen jaialdiko sail ofizialak 4 dokumental proposatzen ditu. Eta 7 herrialdek parte hartzen dute horietan. Datorren astean Golen Baiona zinemetako lehiatiletan jaso ahal izango dira gonbidapenak. Hau izan da dena gaurkoz astelehen honetan euskarazko gure telebista honetan. Bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.